Nor dator, nor dator, nor dator. Zer moduz, Joan? Ondo. Eta zu? Eta nor da gor? Nor da hori? Mikel. Eta Mikel nor da? Nire aita. Ah, zure aita, kaixo Mikel. Kaixo. Zer da, zure ikastola, ez da? Bai, asko behar izela. Lagun asko dituzu? Bai, hogeita zazpi. Ostras, 27 lagun! Bai? Zenbat? Nik ez ditut hainbeste. Mikel, torre gara pixka bat ezagutzera zuen egoera, bai? Zuek Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazioan zaudete, Hori da. eta zergatik zaudetean? Bueno, Xuarrek 11 urte ditu, eta ditu, hiru arazotxo esan dezagunez, bada hiperplasia ditzen da, endokrinikoa ez dio asko afektatzen, baina gora dauka garun paralisi txiki, bat ezain txikia, motrizidadea egiten diona, eta gero baita ere gorra da, eta dauka implante koklear bat. Ikusi diot, implantea hor dauka, entzuten diguzu, ez da? Bai. Oso ongi. Eta orduan, orain dela pare bat urteola, naizta soinketa garaian oso ondo portatzen dian, eta oso inklusiboa da, eta soinketa egiten du bere ikaskideekin, eskola kirolan montatuta dago moduan eskola kirola ezin zuen parte hartu, ez? Eta orduan Jon Kepak, hemengo kirol koordinatzailea esan zigun, hor dago Gipuzkoko Kirol Egokituen Federazioa, eta beraiek laguntze dute pixka hori, egokitzen kirola, pixkat desgaitasun bat, o behar berezia dituzten umetxoentzat, ez? Eta horaz ginen, duela 2 urte. Zer kirol egiten dituzuan? Polizia eta lapurra. Polizia eta lapurrak, bale. Eta baita jolas pilo bat. Jolas pilo bat. Iten dugu. Eta nekatuko zara? Kirola egiten ari zara? Ez. Ez zara nekatzen? Ez. Gaztea zarelako. Bai. Eta kirola egiteaz gain beste zerbait egiten duzuan? Bai. Zer? Lagunekin ondo pasatzen dut eta guztua nago. Oso gustora zaudean. Ba. Mikel 2 urte, Kirol Egokituen Federazioan hasi zela, onurarik ikusten duzue? Nik uste hor ikusten zea, Bai. kirol inguruan habilidade basiko batzu garatzen doa, eta, igeriketan kriston aurreratu zuen, Bai? gero lagunak, noski. Eta igeriketan nola egiten duzuzuk? Ze estilotan edo? Bai, abeaka eta bai, atzeraka. Aurreraka eta atzeraka? Bai. Eta lehen bazenekien igeri egiten edo orain ikasi duzu? Oan ikasi dut. Eta gustatzen zaizu? Bai, eta tarate ditut urazpian 10 segundo. 10 segundo urrazpian arnastu Bai. gabe? Itxoko zara gizona? Ez. Bueno. Udalekuak ere antolatzen dituzte. Bai. Zu joan nintzen zara udaleku horietara? Bai. Bai? Bai. Egun osoan, udalekutan eta gauez etxera lo egitera. Bai. Bueno, nik orain lantxo bat jarriko dizuet, Bai. pareja. Bai? Lasai. Lasai, bat bakarra, bale? Bai. Bizipoza hitza ezagutzen duzue. Bizipoza Bai. elkartearen barruan dago, Gipuzkoako Bai. Kirol Egokituen Federazioa. Ni jakineko nuke bizipoza hitzak zer esan nahi duen zuentzat, bai? Bai. Baina hori idatzi eginen didazue. Zuk idatziko duzu, Xuar? Bai.